Ana Elbisuren bideokorra, 3. modula. Kaixo guztioi, jarraian, Google Classroomaren aurkezpen eta azalpen bideokorra izango da. Bideo honen helburua, ikastetxe honetan erabiliko dituzten erremintak hobeto ulertzea eta erabilera erraztea, sortu daitezkeen zalantzak argitzeko asmoz. Plataformaan sartzeko, bilatzailean Google Classroom jarriko dugu. Eta lehen helbide honetan sartuko gara, ikastolan erabiltzen dugun, erabiltzaile eta pasahitzak idatziko ditugu jarri. Behin barruan, ikusten duzuen bezala, ezkerraldeko nabigatzailean nire ikasgaiak atala dauka. Eta hemen, guk izena eman daukagun ikasgelak agertuko zaitu. Baita, hemen erdialdean. Beraz, hemen karratutxo bakoitza ikasgela virtual bat izan da. Ikasgela berri batean sartzeko, eskubian daukagun gehi ikurreni emango diogu, sartu ikasgelan klik egingo dugu, eta hemen irakasleak emandako kodea txertatuko dugu eta sartu hitzari emango dugu. Zuen ikasgeletaz gain, artxibatutako ikasgelak ere ikusi ahal izango dituzte. Bertan, aurreko ikastetxeetako ikasgelak izango dituzte. Hau da, beharrezkoak ez direnak, baina gordeak daudenak badaezpada egunen batean zerbait berreskuratu eta ikusi nahi daude. Gela virtual batean sartzen bagara, kasu honetan proba gelan, 3 atal nagusi ikusi ahal izango ditugu. Korrontea, ikasgelako lana eta jendea. Korrontean, gela virtual honetan dauden egiten diren mugimendu guztiak agertzen dira. Kasu honetan, irakasleak jarri dituen lanak, noiz jarri dituen, baita iruzkinak egiteko aukera ere. Ikasgelako lanean aldiz, irakasleak jartzen dizkizuen lanak, materialak, galderak bertan egongo dira. Hemen, ikus dezakezuena, gaika antolatuta dago. Eta irakasleak lan mota ezberdinak txertatu ditu. Ikasmateriala liburutxo batekin agertzen da, eta bertan klik egin duzuna materiala ikusi ahal izango da. Galderak aldiz, galdera ikurrarekin agertzen dira, eta kasu honetan irakasleak galdera bat jarri du eta erantzun egin beharko dute. Ikusi galderari emanez gero, galdera egin daukagu, hemen erantzuna jarri beharko genuke eta entregatu eman beharko genuke. Bestalde, digitalki lana egiteko aukera ere badago, eta kasu honetan ikur honi dagokio. Hemen, irakaslearen azalpen ikusiko genuke eta jarraian lan egiteko behar dugun material. Jendean aldiz, gela horretan dagoen ikaskideak ikusi ahal izango ditugu. Kasu honetan ez dago ikaskiderik, irakaslea bakarrik, beraz irakaslearen izena soilik agertzen. Behin lanak egindakoan, ezkerraldean, egitekoak azpi atalean, egin beharreko lanak, entregatu beharrekoak eta egindakoak agertzen dira. Lanak behin egin ditugunean eta irakasleak zuzendutakoan, eginda atalean zuzenduta agertuko zaizkio. Kasu honetan, lan bat dugu egiteko eta hemen klik egin gero jakin dugu zen lan. Irisgarritasunari dagokionean, ezkerraldeko panelan, azpi-azpian dagoen izarpenen atalean klik eginez gero, kontuaren
ezarpenak kudeaturi ematen baldin badiogu, informazio pertsonala azpiatalean beruntz joan ezkero, erabilerraztasuna atala dago, eta hemen kontrasteko handiko koloreak lehiakidetuari aktibatzeari ematen baldin badiogu, Google Voice zerbitzua aktibatu daiteke. Hau da, pantailan dagoenaren ahozkorako irakurketa egiten du, eta hainbat ikasleentzat erabilgarria eta lagungarria izan daiteke. Horretaz gain, amaitzeko gogoratu, arazoren bat baduzu eta galeraren bat, kasu honetan, frogagelan ikasgelako lanaren atalean, atal batean FAQ helbidea daukazuela. Bertan klik eginez gero, zure galdera dituen zerrendan ote dagoen begiratu eta horrela ez balitz, jazira arazo tekniko konpontzen laguntzeko laguntza pertsonalen helbide elektronikoa bertan dago idatzi. Espero dut bideo hau erabilgarria izan zaizuela, Google Classroom eta indartzeko eta lanean hasteko garaian errazago izateko. Animo, primeran egin duzuek.